Euskal kostaldeko toki gutxik gordetzen dute San Anton mendiak gordetzen duen magia. Paisai idiliko batean kokaturik espezie mota desberdin anitz bizi dira. Enklabe honetan, Kaio hanka horia protagonista. San Anton mendi inguruan, Kaio hanka horien populazio handi bat bizi da, bertako labarretan abia egiten duelarik. Azken urteotan, San Antoneko itsas labarretan 130 bikote inguru umatzen dira. Itsas hegaztien artean, beste protagonistak ubarroiak lirateke. Eta ubarroien artean, ubarroi molloduna. Ubarroi molloduna, San Anton mendiko labarretan egoilarra da, eta abia egiten du. Euskadin, espezie mehatxatua da, kaltebera kategorian sailkatua. Itsas milua dantzari eguzki distiren artean. Milazkak dilindari ere. Udaberrian, itsas karikotak itsas labarretan nagusi. Armeria euskadiensis, izen zientifiko duena. Euskal Kantabriar sektoreko landare endemikoa da. Euskadin, espezie mehatxatua da, kaltebera kategorian sailkatua. San Anton mendian oso urria da. Teilatu belarrak, labarretako arraildura eta laguneetan loratzen da ere. Atxaparra San Anton mendiko sastrakadietan ugaria da. Udazken bitartez, krabelinak labarra apaintzen dute. Zitori horia, landare urria itsasargiaren azpian loratzen da. Estrepa txikia, sastrakadietan loratzen da udaberrian. Txilar burusoilak labarretako gainkaldean azaltzen da. Indipikondoa, landare inbaditzailea, hegoaldeko labarretan are eta gehiago zabaltzen ari da. Carpobrotus landare inbaditzailea oso ugaria da. Lirioak, landare multzo soilune eta labarretako laguneetan lirain azaltzen dira. Anburu zuria, labarretako sastrakadietan loratuz, polinizatzaile ugari erakartzen ditu. Belarminaren lore deigarriak, kakalardo eta intsektu ugarien gustukoa da ere. Erleak, estrepa txikiaren loreak polinizatzen ditu. Amiral gorria tximeleta, besteak beste, pitxosporun zuaiska inbaditzailearen loreetan elikatzen da. San Anton mendian, landareak loratzen forma eta kolore desberdinetako tximeletak ikusten dira.
Zimitz marradunari, perresilaren loreetan kulunkatzea gustatzen zaio. Marigorringo hogeita bitiak landareen lizunak jaten ditu. Baina perresila, arginan hori baino gehiago, gustatzen zaiela dirudi. Itsas garikotaren loreak, araknidoen eiza lekuak izaten dira. Kukurutxak, arroka eta likenen artean, buelta bat ematera animatzen dira. Baso barraskiloa, San Anton mendian ugaria da. Sugandila edo zirringilo italiarra, espezie inbaditzailea da, bertako zirringiloen populazioak kaltetuz. Buztangorri iluna hegaztia, egoilarra eta arrunta da San Anton mendian. Txonta egoilarra da ere eta oso arrunta San Anton mendian. Intsektu, fruitu eta haziak jatea gustukoa du. Txepetxa hegazti txikia bai, baina txorikantuan txapeldun. Zozo arrunta beti lirain. Txantxangorria, beti lagun eta txori kantari aparta. Txinbo kaskabeltza egoilarra da, eta han hemenka beti kantari. Txirriskila inguruan ikusi arren, Europan bere populazioa gutxiagotuz doala diote zientifikoek. Kardantxiloa labarretako sastrakadietan kulunkatzen. Kaskabeltz handia, San Anton mendian egoilarra da. Intsektu ugari jaten ditu, tximeleten larbak, koleopteroak. Usapal turkiarra, ekialde ertaina eta asiakoa jatorriz, Europan eta Iberiar penintsulan zehar ugari hedatu da. Belabeltza beti garrasika. Belatz handiak San Anton mendiko labarretan abia egiten du. Urte osoan bertan bizi den arren oso urria da. Arriskoan dauden espezien Euskadiko zerrendan bakanen kategorian sailkatzen da. San Anton mendian, onddo ugari bizi dira eta horien artean likenak. Labarretako are-harrietan, Pistia liken saxikola. Peltigera liken terrikola. Xantoria eta Fistia likenak, zuaitz enbor eta adarretan. Zuaitz enbor eta adarretan ere, Ebernia eta Parmelia likenak. Estemonitis mixomizetea hildako enborretan bizi da. Hipokrea onddo askomizeteak hildako egurra deskonposatzen du. Horbiliak funtzio bera egiten du ere.
Belarri ondjoak. San Anton inguruan nahiko arrunta da. Ugaltzeko hauts moduko esporak isurtzen ditu. Hipoxilon tizinense askomizeteak dekoratu eta deskonposatzen ditu lizarraren hildako adarrak. Zeriporia purpurea deskonposatzaile guztiak bezala, ekosistemen funtzionamendurako ezinbestekoak dira. Kaiola gorria, San Anton mendian, udaberritik udazken bukaera arte, nahiko arrunta da. Isurtzen duen kiratsak, euliak eta beste intsektuak erakartzen ditu. Esporak banatzen laguntzeko estrategia erabiliz. Sarkodontia setosa oso urria da. Crepidotus taldeko ondjoek egur mota desberdina deskonposatzen dute. Coprinopsis melantina materia organikoen gainean ateratzen da. Gibelurdina, San Anton mendian gurbitza eta aritzaren azpian azaltzen da. Fabolasia ondo inbaditzailea, Asia eta Ozeanikoa jatorriz, Europar zehar hedatu da. Izurde sarda marzoparri, ingurutik itsas zabalera abiatuz. Inguruneko baldintzetara etengabe egokituz, marearteko guneak itsasgoran urpean eta itsasberan agerian, biodibertsitatearen ispilua dira. Gaztetapeko arraldean, 10 marearteko arroka arrailetan bizi da. Ornogabe eta materia organiko desberdinez elikatzen da. Borrokarako beti prest dagoela dirudi. Algak organismo autotrofoak dira. Talde zabal eta forma askotarikoa fotosintesia egiteko gai dira. Txangarra marearteko arroka zulo eta algin artean bizi da. Agin oso indartsuak ditu eta beste krustazeo, molusku eta zizareak jaten ditu. Olagarro arrunta, naiz itsas sakonean bizi, marearteko guneak atsegin ditu ere. Molusku, krustazeo, arrai eta anelidoak jaten ditu. Kolore marroiska du, baina inguruko atzekin kamuflatzeko kolorea alda ditzake. Nahiko handia da, burua eta garroak kontuan hartuta metro bateraino. San Anton inguruan, txoko arrunta hondarrezko ondoetan bizi da. Itsasaingira, San Anton inguruko itsas bazterretako arroka eta pitzaduren artean bizi da. Itsas azpiko biodibertsitate onaren adierazlea dela diote. Ataloak, bere migrazio bidean, San Anton inguruko itsas bazterrak atsedena, elikatzeko eta parasitoak hiltzeko erabiltzen ditu. San Anton mendia itsasoan. Kaioek
haizea orrazten dute. Ilargia lekuko. Eta eguzkia itsas barneratzean, kaioek oihukatzen dute San Anton, bio monton.